arratsaldeko 6ak bost gutxi, ostiralean emango zaio hasiera buruzburuko txapelketa nagusiari eta gaur aurkeztu dute Bilboko Bizkaia pilotalekuan, besteak beste bertan izango da Jokin Altuna egungo txapelduna, txapela defendatu nahian. Aurreko bideoan beseriekoarekin egin dugun bezala, oraingo honetan ere pronostikoak eta hasieran pilotarien gakoak, pilotarien aurkezpena egingo dugu eta ondoren pronostikoa emango dugu, beraz, besterik gabe has gaitezen lehen pilotaria Dario Gomez, azken urteetan buruzburu lehen mailan jada lekua egina dagoen pilotaria, oso pilotari indarsua, sakearekin minik eragarria egiten duena, eskuin indarsua du batez ere, eta gainera hau gakoa izan daiteke azken hilabete hauetan eta batez ere Beñakako beserieko txapelketa honetan eskuek errespetatu egin diote, eta hori gakoa da Dariorentzat txapelketa prestatzerako garaian eta ea aurten ze maila ematen duen. Aitor Elordi, 2023ko txapelduna, pilotari benetan indarsua, kolpe luzekoa, ezker horman pilota sartzeko gaitasuna aparta duena, sake asko nahasten duena, beste txapelketa bat Elordirentzat. Joanes Bakaikoa, aurre kanporak eta jokatu behar izan zuen Beñat Senarren aurka, Zumarragan, kostatan irabazi egin zion, erakutsi zuen benetan pilotari zurruna dela, oso gogorra, eta beraren aurka partida gogorra egin ezean eta partida gogorra planteatu nahi ezean oso zaila dela irabaztea. Javi Zabala aurrera pausoa eman nahi du, behin finalerdietan sartu zen, aurten ere nahi du hori lortu, eta lauterdian finala jokatua da, Binaka ere paper oso ona egin du, buruzburukoa da teorian bere modalitate gogokoena edo hoberen eramaten zaiona, eta horretan ere noski nabarmendu egin nahi du. Jon Ander Peña, Jon Mari Ezkurrenari erraz irabazi zion, ez da manomanista izan sekula, aurrean gantxoarekin eta min handia egiten duen pilotaria, baina defensan behar bada geixeago kostatzen zaiona, ez da kolpe luzekoa gainera, zer moduz moldatzen den Jon Ander Peña. Peio Etxeberria, profesionaletan 3 txapelen jabe izateko, hause falta zaio, buruzburukoa, lauterdian eta Binaka irabazi ditu. Zer moduz moldatzen den aurtengoan, Binakakoa ez da nahi bezala joan Peiorentzat, aurten nahiko luke, noski daraman denbora honetan, prestatzen daraman denbora honetan paperon bat egin, eta aukerak izango ditu. Joseba Ezkurdia, Binakako atzelari txapeldun ordea, da Joseba, eta aurten ere hortxe izango da, joan den urtean Larrazabale kanporatu zuen final 8renetan, azken urteetan ez da buruzburu nabarmendu, baina lauterdian ere orain arte zuen egin, eta aurrekoan ligaxkan sartu zen, beraz Erne Josebarekin. Erik Jaka, azken urteetan, 2021ko txapelduna da, buruzburu, eta azken urteetan behar bada ez da nabarmendu, beste urte batzuetan bezain beste, ez delako kolpe luzeko pilotaria, defentsan eskuinez geixeago kostatzen zaio ezkerrez baino, zer moduz moldatzen den Erik Jaka. Iñaki Artola, Binakako txapelketa beretzat ere ez da, nahi bezala joan, aurten Imazekin kanpoan geratu dira playoffen aurretik, eta arantza hori atera nahian, berriro ere final hori errepikatu eta arantza hori atera nahiko luke Iñakik, pilotari luzea, defentsa apartekoa duena, oso indarsua, zer moduz moldatzen den Iñaki Artola. Eta Iker Larrazabal joan den urtean ez ustekoa izan zen, finalerdietan sartu zen, aurten jada konsagratuta dago lehen maila horretan, ikusiko dugu presioak eta ere nola funtzionatzen dioten Amurrioko aurrelariari eta zer moduz moldatzen den. Jokin Altuna, egungo txapelduna, hitzak soberan daude honen inguruan, artista, jokoaren alde guztiak bikain maneiatzen dituena, Binakako aurrelari txapeldun ordea, zer moduz moldatuko ote da buruzburukoan, Unai Laso joan den urtean kolpe hartu zuen, Binakako egungo txapelduna da, motivazioz gainezka iritsiko da, jada 3 txapelen jabe dela, zer moduz moldatzen den Unai Laso. Hauek esan da, guazen orain pronostikoa egitera, Dario Elordin, nik Dario ikusten dut favorito, Bakaikoa Zabalan Zabala,
Peña Peio Etxeberrian Peio eta Ezkurdia Jakan Erik Jaka. Honen bestez horrela geratuko lirake multzoa K multzoan, amultzoan Dario Ezkurdia, Dario Jaka, Altuna eta Laso, hemen Altuna eta Laso iruditzen zait orden horretan pasako direla, eta beste multzoan Artola, Larrazabal, Peio Etxeberria eta Zabala, eta hemen Peio Etxeberria eta Zabala ikusten ditut aurrera egiteko favorito, Zabala eta Peio Etxeberria orden horretan. Beraz, nola geratuko lirake finalerdiak? Altuna eta Peio Etxeberria Altuna ikusten dut favorito, eta Zabala eta Lasoren artekoan Laso ikusten dut favorito. Finala Lasok eta Altuna jokatuko lukete, eta hemen jokin Altuna ikusten dut favorito. Hauxe da pronostikoa, zer gertatzen den, nola iristen diren pilotariak, eta ostiralean hala ere final 8 aurretik, final 8 lehen partida horren aurretik, hemen analisia izango duzue.